urteurrena ospatzen ari gara. Ikasturtean zehar hainbat ekintza burutu ditugu eta orain amartzea dagoela gaur zuekin jai berezia ospatzea nahiko genuke. Gaurko egunak egun osoko egitaraua izango du. Goizean, orain hasten garen Debagoieneko jaialdia, Debagoieneko kontzertua orain dela 20 urte ospatzen hasi ginen. Eta gaur formato berezian entzungo duzue, Arsate musikaleko urteurrena dela eta. Emanaldi hauek gure harremanak sendotzeko eta musikareak motibatzeko helburua dute. 3 gunetan banatuko ditugu emanaldiak. Hemen plazan, Biteri plazan eta Jon Arzamendi musikaetxean. Emanaldiak 11etan hasiko dira eta ordu batak arte gutxi gorabehera izango dira. Gero eguerdian entzungai izango dugu Gariban taldeak egingo duen kale jira eta gero danok ospatuko dugu edo animatu garenok pai erraldoia izango dugu kulturolako tunelian. Eta gero arratsaldean jarraituko dugu jaiarekin, 7etan Monterronen ospatuko dugun kontzertua eta hasiko dira Banana Shake taldea eta gero banda eta Depotes taldeak. Eskertu nahi dizuegu gurekin egun hau ospatzera etorri zareten guztioi eta disfrutau egunaz. Orain, entzungo dugu banda gaztea eta banda nagusiko lagun batzukin, musika eskolako ereserkia, baina aurretik eskertu nahi ditugu etorri zareten musika eskoletako arduradunei, eta orduan igoko zarete banan-banan oroigarri bat jasotzera. Igo dadila Bergarako arduraduna,